ver, YouTube, vale? Eta komputadora bai. Vale, lagunduko diot orain, Eskerrik asko. Zuei. Barkatu, jartzen dit, Iñaki, barkatu, jartzen dit, Nagore Esteilas sartu nahi dela. Hori ez dut ustenik zinegotxi bat dela, Bai? Baimena mamar diogu. Bai, Beñat da. Ah, vale. Duan barrura. Ez que, claro, beste izen batekin, salantxak sartu. Badazpadaz. Ja, claro, igual sartzen da norbait kanpoko aldetik, edo ez dakit. Raúl, igual le cambias el nombre de la pantalla. Sí, le modifico yo ahora, sí, no hay problema. Hola, vale, Beñat. Hola, barkatu. Ez. Metroa, bueno. Beñat, vale. Vale, listo. Lasai, ondino Beñat gagoz ni bezen telefonaren konexioa dela eta Raulek dago horren inguruan zuzenketa batzuk egiten eta laguntzen, beraz, ez agoz, berandu. Vale, berandu nator, baina beste bat berandu hago da. Hori da, arazoa deko. Bueno, badirudi arazoak deko gula Nieveseko mugikorrarekin. Hori da. Vale, sartzen ari da berriro, a ver, orain, lortzen dugun. Vale, ¿nos escuchas, Nieves? ¿Sí, nos escuchas? No. No tiene pinta. No. Vale, entonces, Iñaki, te hago coanfitrión. Por si acaso. Vale, orduan zuko orain bebai egin alduzu nahi duzuna, vale? Zuk administratzailez moduan zaude, Iñaki. Vale, eta orain, a ver, Nieves. Orain bai, Nieves, orain badeko zuia mikroa konektatuta. Ikusten dut hemen. Silenciar. A ver, orain. ¿Ahora? Ahora sí, ahora te escuchamos bien, Nieves. Orain bai. Vale, listo, orduan, eskerrik asko. Zeuri. Vale. Cristina, ¿vas a iniciar tú la sesión? Si queréis, inicio, más que nada explicando un poco, a ver, Eso es. Imanol, que es el presidente de la comisión por delegación, me mandó un correo ayer a las 2:30 diciéndome que por motivos personales no podía asistir. Me preguntaba cuál era el procedimiento. Entonces, el procedimiento, a ver, cuando la alcaldesa delegó la presidencia de las comisiones, se puso que se delegaba la presidencia, pero no se ponía el orden. A la vez que cuando se hizo la composición de las comisiones, pues se ponía unos titulares y unos miembros suplentes. Siempre hemos funcionado, bueno, pues el suplente que está se incorpora en sustitución del titular. Entonces, Iñaki va a ostentar la presidencia en sustitución de Imanol y luego como miembros titulares pues están Nieves y Íñigo por parte del PNV y David y Beñat por parte de H. Bildu. Y Aitor como oyente, entiendo yo. Eskerrik asko. Horren inguruan orduen ondo baderitzozue, hasiera emango diogu batzorde honeri. Eta, bueno, barkatu, hori, Beñat justo kasu honetan dago lantokian, ni nago kanpoan, orduan Beñatek igual momenturen batean egin barritu beste kontu batzuk, orduan ni egongo naiz eta Beñat egongo da entzule gisa, bale? Vale. Oso ondo. Erto. Barduan orain bai, hasiera emango diogu batzordeari eta, bueno, dakizunez, 9:00 aurrera, antolaketa batzorde informatiboa daukagu eta 2 puntu dagoz, kasu honetan batzorde honetan. Lehenengo puntuan, udal aurrekontuaren onarpenerako proposamena eta 2023koa dana kasu honetan. Hortik hasiko gara eta orduen lehenengo puntuarekin hasiko gara, udal aurrekontuaren inguruko azalpenarekin bebai eta basu honetik bebai oposiziotik
edo zein galdera edo beharrezkoak dituzun puntuak jorratuko dugu batzorde honetan. Kasu honetan, 2023ko aurrekontuko dokumentazioa zuzenduta, zabaldu egin zen zinegotzi guztiekaz, eta hortik, bai, epe batzuk jarri ziren mahai gainean, epe eta egutegi hori talde teknikoaren proposamenetik hartu egin zen, eta, egia da, pasadan astean, EH Bildutik horren luzapena eskatu zenutela, eta horren inguruan adostu zen beste urteetan behintzat 8 eguneko EPEA eman danez zuzenketak eta egiteko, onartu egin zen epe hori luzatzea, eta atzo ordu biak arte proposamen zuzenketak eta proposamenak bihartzeko EPEA luzatzen zen. Hortik eta geroztik, aurrekontuak gaur batzorde honetan planteatzen dugun proposamena da alde batetik aurrekontuaren azalpen txikitsu bat emotea, naiz eta dokumentazioa eduki eta memoria bai agertzen den bezala, eta bestetik, EH Bildutik jaso ditugu zeuen zuzenketak aurrekontuari, nahi baldin baduzue horren inguruko azalpenik emon, edo bestelako argudiorik eta bai azaldu, intentzioa da ulertzea, zeintzuk direz zuzenketa horren intentzioak eta bai eta proposamenak bizkat ulertzea, eta galderak baldin baditugu bai bertan planteatzea, eta horrela ahal dugun bezain laster zuzenketa horren erantzuna bai zeuei bideratzea, ezta? Hori da gaurko batzorde honetan planteatzen dotzu eguna. Orduan, hasiko gara aurrekontuaren azalpenarekin, eta zentzu horretan, hildo batzuk azalduko dutzu edaz. Aurtengo udal aurrekontuaren proposamena, udal gobernuak egindako proposamen honetan, lehenik eta behin esan beharra dago, egindako proposamena eta dokumentazio guztia, aurrekontu estabilitate guztia azaltzen duela, eta sostenibilitate bai finantzazio sostenibilitatea bai, eta gastuaren limitea ez duela konprometitzen kasu honetan. Horretarako informe gizaketa azaldu egin dira, eta proposamen honen inguruan, pasadan urtean bai bezala, azaltzen da zelan alde batetik mantendu egiten direz, bai herritarrentzat eta uriarentzat beharrezkoa direzan gazte mantenimendu gastuak eta mahai gainean jarriz, eta bestetik beste gastu batzuk bai dinamizazio eta beharrezkoa direzan larrizko ekintza batzuk bai mahai gainean jartzen direz, bi mototako ekintzak azaltzen direz eta arloak bai zailkatzen diraz. Horrela, 2023an proportzen den aurrekontua, 5.528.800 barkatu horregatik, esan bezala, aurrekontua 2023 urterako aurkezten den aurrekontua, 5.528.800 euro eta 18 zentimotakoa da. Horrek esan nahi dau, pasan urteari begira edo konparatuta, 150.418 eta 81 zentimo gitziagoa dela, eta horrek suposatzen dau, 2 eta koma edo eta 75ko portzentaian jaitsi egiten dela bai. Kontuan izan behar dugu, pasan urtean ere, aldunditik, transferentzia berri batzuk eta azaldu ziren, eta horrek honen inguruan badauka inpaktu bat, portzentai hauetan bai, aurten aldundiak ez du gehigarriago den aurrekontu hori mahai gainean jarri, orduen horrezagatik bai inpaktu hori ikusten da, portzentai honetan. Ezan bezala, memoria horretan bai azaltzen da, zelan gastuen bai egoera zein dan, eta kapituluzka bai azaltzen direz, eta horre dago horren inguruko informazioa, eta egia esan, hildo konkretu batzuk, gobernutik mahai gainean jarri gura doguz eta azaldu, ezta. Garrantzitsuak direzan zerbitzu batzuk aurrekontuetan prebizioa daukie, alde betetik,
Eta ikusi dugu, ez, egindako pasadan hiletan egindako auzoetako batzordeetan eta amaietan ikusi dugu eta oso nabaria izan da auzo askotan beharrezkoa ikusten da bezala, ba herria eta auzoetakon eta auzo guztiak konektetzako garraio publiko bat beharrezkoa dela ikusten da bez, herritar asko, orduen horren inguruko proiektua, hau da, bai, kasu honetan auzoak eta erdigunea konektatzeko garraioa edo Plentziabus aipatuko proiektu hori beharrezkoa dugula bertan sartzea, naiz eta egia da, informe batzuk ikusita, udal aurrekontuak nahiko limitatua dago zentzu horretan, eta berrezkoa da hori ondo aztertzea, eta bebai bada garrantzitsua, horren inguruko, ez, dagozan inpaktuak eta neurtzea, zentzu baten, hori bebai urrengo urteetan aurrera aterakoan, sostenible edo iraunkorra izatearren. Hala ere, bebai planteatzen da zentzu horretan, eta hori martxan jartzen da nenean, eta ikusi behar da pilotaje baten bebai beharrezkoa eta mai horitatik ikustako kontu bat da, ez? Hau da, ez bakarrik transporte edo garraio kolektiboaren inguruko proposamena, baino beste herritarrek batzuk eta aipatu egin dabez, zelan transporte individual edo garraio individuala bebai beharrezkoa dela momentu batzuetan, adibidez, medikura juteko, ez, igual nagusia den pertsone batentzako medikura juteko beharrezkoa izan dezake horrelako puntuz puntuko zerbitzu bat, garraio zerbitzu bat, ez da kolektiboa ez dana, eta horrezagatik bebai planteatzen da aurrekontu honetan auzotaxi zerbitzu pilotaje bat martxan jartzea. Bestetik, beste kontu importante bat ez, aurrekontu honetan, auzoekin bat egiten duen proiektuaren garrantzia da. Azken finean, auzoetan eukindako batzar guztietan ikusi da, hainbeste hobekuntzak egin behar direzela auzoetan, askotan badirez obra txiki eta hartainak, beste batzuetan igual nagusiagoak direz, baina egia da proiektu honen bitartez egiten duguna da bideratzen duguz horrelako eskaerak bai tamaina erdi eta txikiko obrak eta zerbitzuak mahai gainean jartzeko, eta hoxe da bebai aurrekontu honetan planteatzen dan zerbitzu bat eta beharrezkoa dan proiektu bat. Bestetik, lan eta azterketa gai horietan, zerbitzu tekniko horretan, gauza beharrezkoak direzan zerbitzu batzuk eta planteatzen direz, eta aztertu egin direz, adibidez, batzuk ezatearen, ordenantza fiskalen inguruko berriztapena, terrazen eta mobiliario eta komertzio mobiliario kalean jartzeko ordenantzaren implantazioa, bestetik arpilau lokalen inguruko analizi bat egitea, bestetik bebai, eta entzunetekin proiektuan azaldu zen bezala, turismo bulegoa beste edifizio batera, erekin batera mugitzea planteatzen da, eta aldi berean, geure, antzinean, tren estazio esan, edo geltokia esan, edifizio hori bebai, horren inguruko proiektu bat planteatzea, proiektu tekniko bat planteatzea. Bestetik bebai, turismo bulegoaren inguruan, eta turismo bulegoak ez bakarrik bizitarientzako zerbitzuak emoten dauen inean, baizik eta herriarentzako eta herritarrentzako zerbitzu asko emoten dauz, dakizuen ez? Adibidez, egutegiak eta adibidez banatzeko, asko, pertsona eta pertsona asko turismo bulegora doaz, eta horren inguruan bebai, dotazio pizkat gehiago gehigarria sartzen da kasu honetan kontratu horretarako, eta lizitazio barri horretarako. Bestetik museo, Plazentzia de Butron museoaren inguruko hobekuntzak eta ekintzen, inkrementu edo aurrera pausu bat emotea planteatzen da aurrekontuetan, eta gainera aurten bere 25. urteurrena izan da beharrezkoa eta ikusten dugun proiektu bat da. Eta azken beste hiru gauza aipatzea arren bebai, bestetik talde edo kasu honetan kirol taldeen inguruko behar batzuk bebai mahai gaineratzen direz, eta horretarako euren inguruko eta batik bat oso momentu latzetan eta larritan igaro eginda bezen kirol taldei laguntza extraordinaria edo gehigarrio bat mahai gainean jartzen da ere. Eta bestetik, bai
kale garbiketa eta hondakinen bilketarako zerbitzuak bebai hobetu beharra dagoz, egia da, pasan urtetik bebai honen inguruko lanak eta hasi gara egiten, ez, pleguetan eta hori mai gaineratzen, baino aurten da non lizitazio horiek kaleratu egin behar direzan, eta horrek bebai atiko zino bat eta behar izango du planteatzea geure aurrekontuetan. Azkenik, oroar eta bere osotasunean aurrekontuetan bai pertsonalaren, langileen soldaten eguneratzea sartu egin da, eta bestetik, noski, beste presio globalen inguruko gehigarriagoa direzan, eta dakizuenez, bestetan beste zerbitzu gero eta garestiagoa direz, adibidez elektrizitatea, konbustiblak eta horlakoak, hori bai eguneratu egin da. Horrela esan bezala, aurrekontua aipatuko kopuru horretan geratzen da, 5.528.000, 821 eta 18 zentimoko eurotakoa, eta informazio guztia islatu egin da, partiden inguruan, organiken inguruan, bebai, eta zehatz-mehatz beharrezkoa direzan informazioekin. Bestetik, EH Bildutik ez lehitu, zuen bi aldu zenuten bebai beste dokumentu bat informazio gehigarrigoa eskatzen, horri inguruan bebai, saiatu gara ahalden einean, dokumentazioa bebai bialtzen, eta beharrezkoa direzan azalpenak emoten, espero dut horren inguru hori bebai, lagungarria izatea, zeuen zuzenketak eta planteatzeko. Beraz, hau da aurrekontuaren azalpen txikitsu bat, eta ez dakitunen inguruan galderarik edo planteamendurek dakazuen beste zinegotzien aldetik. Mila esker, Iñaki. Guk igual aurrekontuen inguruko galderekin hasi baino lehenago bai gustatuko litzaiguke komentatzea igorritako dokumentuetan, adibidez, norma municipal de ejecución presupuestaria dokumentuan hainbat akatz topatu ditugula eta hauek zuzendu beharko lirateke. Batzutan akatz batzuk eta beste batzutan baitugu duda batzuk, orduan, horiek argitzea gustatuko litzaiguke, azkenean aurrekontuekin ere hau onartzen da. Orduan joango naiz komentatzen, bale? Topatu ditugu lehenengo akatzak, ez dakit dokumentua daukazuen aurrez aurre, da norma municipal de ejecución presupuestaria, egiten diguten lehenengo dokumentazioarekin. Eta, adibidez, bigarren orrialdean, aipatzen da, normas de ejecución presupuestaria de entidad para el ejercicio 2022. Kasu honetan, hori zuzendu behar da, eta 2023rako da. Orrialde berdinean, bigarren orrialdean, agertzen da la gestión, desarrollo y aplicación del presupuesto 2020. Gogitze egiten 2023ko aurrekontuaz. Laugarren orrialdean antzeko akatz bat dago. Artículo 4, regímenes de las operaciones de crédito, bigarren puntuan aipatzen da, durante el ejercicio 2022, la entidad local hori aldatu beharko litzateke eta jarri 2023. Bestalde, ja, laugarren orrialdetik pasatzen bagara, 13. orrialdera, artículo 11 da autorizaciones y disposiciones de gasto, 13. orrialdearen justo hor puntu bat, aipatzen da, asimismo será de su competencia la adquisición de bienes y derechos cuando su valor no supere el 10% de los recursos. Bueno, parrafo hori, gure ustez, kendu beharko litzateke, ze hor aipatzen da, 21 disposizioa eta N eta P derogauta daude. Orduan hori kendu beharko litzateke. 15 orrialdean, ez dakite apuntatzen zaudeten edo bestela
hau gero bidaliko dizuegu, baina... Mesedez, ni apuntzen nago egia da, dokumentua deskargatzeko arazoak deko da zontze bertan, ez dakit igual pasaitzaren inguruan edo orduen ez dakat posibilidad ikusteko ontze bertan, ze arazoak emoten dozte OneDrive live.com zerbitzua, ontze igual bai. Baina ala ere, bai, bialtzen dauzkazuen horren inguruko zuzenketak, batzuk oso evidenteak direz, noski, orduen argita garbi barkatu horren inguruan egindako igual supervisioaz baldin bada izan beharrezkoa eta noski talde teknikoarekin hori eguneratuko dugu, Aitor, bai. Vale, jarraitzen dute eta gero bidaliko bai, eskerrik asko. Apunteak. Gero, hori komentatzen nuen, 15. orrialdean, 12. artikuluan, reconocimiento o liquidación, horre aipatzen da, los documentos justificativos del reconocimiento de la obligación, incluso la certificación de obras, se presentarán en el registro general. Kasu honetan, 25/2013ko legearen arabera, fakturazioa elektronikoki egingo da. De hecho, gero, 29. orrialdean ondo jasota dago, 29. artikuluan ondo jasota dago dokumentu berdinean. Orduan, hori zuzendu beharko litzateke. Ondoren, 17. artikuluan, subvenciones, 18. orrialdean, hori aipatzen da, otro tipos de procedimientos establecidos potestativamente por el ayuntamiento. Hori adibidez, ezinezkoa da berez, la Ley General de Subvenciones solo contempla la concurrencia competitiva y directa, excepcionalmente. Orduan, hori kendu beharko litzateke. Gero, 26. artikuluan, incorporación anticipada de crédito, hor guk zalantza bat daukagu. Uste dugu hurrengo parrafoa kendu behar dela, ze azken finean, baina ez daukagu euneko ziurtasuna. Hortaz, Bizkaiko Foru Aldundiari galdetuko beharko genioke. Horre behintzat konsulta egin daiteke emailez. Parraforen inguruan zagoz horretan, 26. artikulu. Incorporación anticipada de crédito. Baina guztiaren, artikulu guztiaren inguruan. A ver, etxoine. Parrafo baten konkretuki. Bai, parrafo bat. Etxoine, a ver. Incorporación, vale. Hor, justo lehenengo parrafoan, justo jarraian dagoen puntua, que se encuentran algunas circunstancias recogidas en el artículo 32.1 de la norma foral presupuestaria de las entidades locales. Hori, uste dugu, ez daukagu ziurtasun osoa, baina, bueno, uste dugu hori aldatu behar dela. Vale? Eta zentzutan aldatu behar dela uste duzu? Horre, uste dugu parrafo hori gaizki jasota dagoela, orduan gure zalantzak ditugu horregatik, ez dakigu zentzu baten nola jaso behar den. Orduan esaten dugu hori Bizkaiko Foru Aldundiko aholkularitza ekonomikoarekin pizkat hori galdetzea eta ziurtatu aldiguten hori aldatu daiteken edo ez. Begituko dugu, bai. Da, gero bidaliko dizuegu. Gero, cargos de cuenta, hori ja 44. orrialdean, hor agertzen dira hainbat gastu bideratzen direnak kargo de kuentaren bidez, eta uste dugu hor ez zirela sartu beharko. Baina, bueno, hor gure ere, hori komentatu teknikoek zer dioten honen inguruan, hor zalantza da. Uste dugu holan ez dela jaso behar, prozedimendu normalizatua jarraitu beharko luketela, baina, bueno, bat azpada, eta hori da gure zalantza.
Orduan, eta horiek izango lirateke ditugun dudak. Orduan, nahi bauzue, emailez bidaliko dizugu edo bidaltzen diogu idazkariari dokumentazio eta zuek kontsultatu dezakezu. Besterik gabe ez dakot gehiago esateko. Ostondo. Bale, bestelako galderarik dituzu edo aurrekontuaren inguruan? Bai, egunon, eta eskerrik asko Iñaki emandako azalpenengatik. Bueno, hainbat proiektu aipatu dituzu genizuen informazio eskaeran, hainbat informazio eta dokumentazio eskatzen genizuen proiektu hauen inguruan eta aurrekontuetan jasotzen den informazioaren inguruan. Uste dut, barkatu David, badirudi konexioaren inguruan arazo bat dagoela. Dokumentazio jaso dugu, baina ez guztia. Nirekin? Bai, arazo bat dago dinotez, azken finean pena bat da, ez igual ezin izango dugu dana entzun ondo, ederto, orduen arazo bai, badirudi internetarekin edo konexioarekin arazo bat dagoela. Ez dakit besteok be, holan entzuten duzuen, bai, ez da? Nik ondo entzuten zaituztez. Ja, batzutan arazo. Bai, ondo. Bueno. Eta Aitor edo Beñat posibilitatea kasue. Esaten nuen, hainbat informazio eskaera egin ostean jaso dugula, baina asko bai, eskaera. Orain, zelan entzuten da? Igual pizkatu beto bai. Entzuten da. Bai. Vale. Hurbilduko dut telefonoa. Esaten nuen zuk aipatu duzun informazioaren inguruan bere hainbat informazio eskatu genizuela, egindako informazio eskaera batean, egia da informazioa eta dokumentazioa jaso dugula, zuen erantzunean, baina asko eta asko falta da ere, bai, naiz eta horra aipatu. Orduan geratu gara, zuzenketak egin ditugunean, zailtasun horiek sortu zaizkigu informazioa betetze orduan, ez? Hala eta guztiz ere, eta epe laburrak, izan ditugun epe laburrak kontuan hartuta, hainbat zuzenketa aurkeztu ditugu, 15 hain zuzen ere, eta, gustatuko litzaigukena izango zen hori ez, zuzenketa hauei erantzutea, jasotzea, eta horren inguruan eztabaidatzea. Ez dakit orain momentua izango den, batzorde honetan, guri bai gustatuko litzaiguke erantzun idatzia jasotzea, ez? Normalean egiten den bezala, imaginatzen gara, arazoak arazo eta epeak epe ez dugula jaso horregatik, ez? Epeak laburrak izan direlako eta gero kontuan hartu behar dugu, arantzaren ez beharra, ez? Eta oso presente daukagu hori. Orduan, bai eskertuko genizueke zuzenketei erantzunak jasotzea eta horren inguruan eztabaidatzea, alba da eta espero dugu baietz akordio batera heltzeko. Bai, eskerrik asko ondo baloratzen da, eta asko baloratzen da egindako lana, epe laburren egindako lana EH Bildutik bai, 15 zuzenketak aurkezten dituzue, horietatik askogaz filosofian bat egin dezakegu, noski, hainbeste behar, ez, herriko beharrak eta planteatzen direzelako, eta ziurazki filosofian bat egiten dugu, bestetik egia da, esan duzun bezala, kontu hartzaileak ez barra bat garrantzitsu bat izan du, eta horrek, egia da, ez dela guztiontzako, eta berarentzako oso egoera latza danez, topatuko dugu modu bat, honekin aurrera egiteko, eta zeuen zuzenketak, alik eta laizterren erantzuteko bai, iratxiz egingo dugu egin behar dan bezala, eta bestetik bai, pentsetan dut, eta gure lana bada bai, zuekin akordiotara llegatzea zuzenketa horien inguruan, noski. Ikusi doguz ni hor galdera batzuk bai badeko da, ez dakit igual,
posible izango litzateken, ez dakit momentuan ez dozue igual erantzun behar, ikusten ez baduzue beharrezkoa, baino bai eta gu hori, batzuei erantzuna emoteko bai, behar izango genuen informazio pizka bat, esan bezala ez dozue zertan oraintze bertan erantzun behar, ez nahi ez baduzue, ondo ikusten baduzue, noski, eskertzekoa izango zen, ez dakite galdera hori plantatzeko ondo deritzo zuen, edo oso galdera laburrak direz, baina ulertu, pizkat lagungarri izan daiteke geutzako bai, pizkat zuzenketa horietan erantzun oso finkoagoa eta emoteko. Ez dakit David zera nik usten duzun. Printzipioz, bai eskertuko genizueke galdera horiek idatziz erantzutea, bidaltzea, ulertzen dugu gure emendakinen inguruan zalantzak egon daitezkela eta nola espres gaude edo idatziz alik eta lasterren erantzuten saiatuko gara. Guk uste hori izango zela prozedurarik egokiena eta beti ere itzazargia hori kontuan hartuta akordio batera heltzeko gaitasuna daukagula uste dugu eta horretarako prest gaudela. Oso ondo, bale, barduen, pizkat aurreatzearren batzutan bada eurez egindako proposamen batzuetan, esan bezala, filosofian bat egiten dugu askotan, baina, karo, gero hor geure prozesua zein izango da, alde batetik egindako zuzenketak teknikoki aztertu beharko direz, eta teknikoki alde batetik kontu hartaietza ikuspuntu horretatik kontuan izango dire, da proposamenak egokiak direzan aurrekontuaren estabilitateari begira, bestetik teknikoki edo juridikoki aztertu beharko direz, planteatzen direzan proposamenak edo zuzenketak ea egokiak direzan, eta azkenik filtro horrek pasatzen direzanak, horietatik noskila arlo politikoan eztabaidatuko dugu eta akordio horietan mahai gainean jarriko ditugu eta posiblea denean bion arteko ikuspuntua bateratuko dugu, noski herriarentzako positiboak izango direzanak. Orokorrean eta nahiz eta idatziz bialduko dotzu egun galdera honek, zelan, kantitate batzuetan zenolako zenbatetzi egin diren, edo zelan kalkulatu egin direzan kantitate batzuk, pizkat aipatzea da. Hau da, zenolako estimazio hori, ea zer kontutan izan duen, ez zehatz mehatz, azken finean hau aurrekontu bat da, eta aurrekontu baten proposamenak beti blokeak egiten direzta, baina bai jakitarren pizkat sartu dozuen edo zeure imaginario horretan dagoen sartuta, pizkat hori balortzearen. Bestetik, ez daukagu galdera askorik, holangoa direz batipak, orduen idatzik egingo dugu, eta esan bezala, ea posiblea den gaur eguena izan da, ea posiblea den bihartik eta astelena ondo baderitzu zuen, pizkat bi egun horrek hartu teknikoekin baloratzeko, eta ea astelenaren bukaeran edo astearte goiz-goizean aldotzu egun zuzenketei erantzun bat emon, ondo deritzu zuen? Zuen esanetara, gu horre ezin gara sartu, azkenean epeak zuen kontrolatzen dituzelako, eta horren zain egongo gara. Alik, ni esan dizuegu, behin informazioa edo galdera jasota saiatuko garela alik eta lasterren erantzuten, eta hortik eta plenora gustatuko litzaiguke zuzenketak idatziz eztabaidatu beharrean, aurrez aurre eztabaidatzea askoz erakargarriagoa izango zala, eta holan bada bere esfortzua egiteko pres gaudela. Bale, venga, aztertuko dugu hori guztia. Ez dakit aurrekontuaren inguruan, beste zinegotzek edo bestelako galderarik, proposamenik edo bestelakorik dagoen, edo aurre egingo dugun, egia da kasunetan naiz eta eztabaida bat sortu, boskak eta beharrezkoa dela pentsetan dut emotea, ezta, Cristina? Es necesario la realización de votación, entiendo del punto. El dictamen sí, pero no sé muy bien si, David, ¿vais a exponer vosotros las enmiendas o no? Perdón, Cristina. Si vais a exponer las enmiendas o vais a esperar a que Arantxa informe. No, esperamos al informe de intervención. Vale, pues entonces no
No, Si quiero decir, tú dices dictamen y presentar ahora el presupuesto. Eso es. Sí, hoy el planteamiento, por lo menos nuestro planteamiento, era no complicarnos ni en una votación ni en nada, simplemente esperar a las respuestas de las enmiendas y en base a ellas intentar una negociación de la que creemos puede salir algo positivo. Vale, pues... Resumiendo, votaríamos el presupuesto presentado sin enmendar. Venga, orduen kasu horretan, zuzenketak egin bariko aurrekontuaren proiektuari, horren bozketa egingo dugu. Ulertuta, testu ingurua zein dan. Idazkaritza, bai. Venga, pues empiezo. Iñaki? Bai. Nieves? Bai. Íñigo? Bai. David? Abstentzioa. Eta Aitor, no? Abstentzioa. Vale. Oso, kasu horretan, naiz eta onartuta egon, planako hiru baiezko botoekaz, etan bezala, prozesuan jarraituko dugu eta azterketan, eta lan horretan jarraituko dugu bi taldeen artean, esan bezala. Eskerrik asko Bilduri bai eta geure zingutziko bai. Bestetik, errogoak eta galderak badago, bigarren puntu bezala, eta horren inguruan, hitza emoten dutzuet. Bai, jakin nahiko genuke zergaitik gaurko batzordea egin den online. Hau da, hori nik gure ustez, eta ondo deritzegu, ez daukagu arazorik online egitearekin, baina hori jakin nahiko genuke zergaitik egin den online. Bai, eskerrik asko galderatik, bere printzipioz hori aztertzerakoan egia da gaur geure taldeko eta gobernu taldeko kide batzuek ez gaudela plentzean bertan, eta horrexegatik planteatu dugu zelan kasu honetan guztiontzako oberako, ez? Eta geure lanak eta direzela, inkluso, zebek bebai igual, zeuen lanak eta askotan epatu duzue, ez egonkorra izan daitekela beti presentziala egitea, eta batzutan online posiblea izan daitekela, ez? Eta, kasu horretan horrezegatik planteatu dugu. Eta kit igual, no sé si la Secretaría tendríais algo que mencionar al respecto, ¿no? De la realización de esta comisión online, ¿no? No, decir que se puede, vamos. Ni la ley ni el RAF lo impiden. Izpidea Aitor hausia izan da, hau da, zelan, aztertuta egon beharreko zen gutxi guztien inguruan, batzuk eta kanpoan gagoz, beste batzuk igual plentzean bertan ez dagoz, eta horrexegatik planteatu da online bezala. Bale, gure aldetik ez dago inongo arazorik, eta de hecho, eskatu izan dugu nosbaiten, baina uste dugu garrantzitsua dela behintzat irizpide amankomun batzuk jartzea, hau da, ez da bakarrik udal gobernuak ezin duenean, baizik eta nik uste dut, hau da, korporazio osoarentzako baliagarria izango diren irizpide amankomun batzuk esarri barko genituzke. Hau da, zuek zengu ezin dugunean edo auskalo hurrengo legealdian zenbat alderriango diren udaletzean, behintzat nik uste dut hor irizpide amankomun batzuk jarri beharko liratekela. Zegu beste batzutan ere arazoak izan ditu. Orduan batzutan, bai, egin izan dira, bai, utzi izan diguzue online egiten, eta beste batzutan ez da holan izan. Orduan, behintzat nik uste dut, guazen zehaztera irizpide amankomun batzuk ez egoteko, eskaera hauek daudenean pixkat izateko, aukera berdintasuna izateko, besterik gabe. Ados, eskerrik asko Aitor. Bale. Eta gero zentzu berdinean, bai gustatuko litzaiguke komentatzea, horik guk guk azpaldin, ezkatu gendun behintzat batzordeak ospatzea jarraian, hau da, galtzeko zenbat eta denbora gutxien galtzeko, eta bizkat horrek errestuko zuen nik uste dut ez bakarrik gure, zein baita zuen lana ere, azkenean gure lanpostuetan gaude, eta azkenean batzorden artean batzutan diferentzia handia dago, ze batzordeak laburragoak izaten dira, orduan egindako eskari horretan berresten gara,
eta ez dakite posible litzateken, ze hori azkenean plenotik pasatu behar dan, ez dakit posible izango litzateken hori pleno ontara eramatea. Cristina, ¿cómo consideras la... A ver, ya sé que siempre os digo lo mismo, pero es algo que tendré que analizar. Está claro que es el Pleno quien decide la fecha y hora de celebración de las comisiones. Entonces, yo para este Pleno no me atrevo a deciros que metáis en el orden del día el cambio para que todas las comisiones sean correlativas, porque no me ha dado tiempo a analizarlo. Claro, el ROF te exige cuando levantas un acta que tienes que poner la fecha de inicio, la fecha de finalización, los lugares, asistentes. Entonces, lo veo complicado. Pero bueno, en cuanto me libere un poco, me pongo a ello. Aztertuko du orduan. Mila esker, Cristina. Vale. Oso ondo. Besterik, Aitor. Vale, perfecto. Besterik gabe. Horrela. Hurrengora arte. Bale, eskerrik asko bebai euskaraz egindako esfortzuagatik ikusten duzuen zelan pasadan plenoetan eta aipatu genuen euskaran erabilia, gero eta batzorde eta plenoan eta osoko bilkuran beharrezkoa dela, eta implementatzea, eta, bueno, eskertzen dut guztiei, honen inguruan lan, hausia egiteagatik. Eskerrik asko. Vale, mila esker. Zeuei.